Eguerdi ondan hori, udal osoko bilkura honeri hasiera emangotzegu. Eta lehenengo eta behin, nortzuk izan diren aukeratuak, zinegotzi, Jose Maria Goroñetxebarrieta, Maria Uribe Berendien, Alberto Azueta Gandarias, Iñaki Goroñetxebarrieta, Ana Ormaetxe Ugalde, Leire Bidagure Pujana, Iñigo Magunago Agirre, Jone Jarraga Enbeita, Maria Luisa Aldaritxebarrieta Agirre, Marilur de San Severino Erdaide, Nerea Ormaetxe Zerautirika, Begoña Landa Torre, José Ramón Uri Bilbao Katala, Irati Bidorreta Madrigal, Iñigo Lezamiz Pelarrinaga, Arleta Fraiz Izagirre eta Iona Gintxona Badiola. Bide, 17 urtetxe. Bueno, eraketa honeri hasiera emandotzagu eta orain legeak aginduta konstituzionalimen egitearen formula izango litzateke kargu hartzeko. Orduen zuen aldetik, Jose Mari? Guk zuk esan zu moduen, legei behar dute. Legearen aginduz, arantzena da. Bueno, eraketa egin dugu eta orain alkatea izateko bozketa egin dugu. Alkate izateko gai, bi zerrendaburuak dira. Jose Maria Goroñetxebarrieta eta Begoña Landa Torre. Orduen, hor mai gainean daukazue papertxo bat eta sobretxo bat. Zuen hautagaia ipintza, izena. Orain, bosketa urnan sartuko da sobre bakoitza. Orain ni joango naz banan izaten zinegotzi izena joateko da bertara eta botateko da gure. Jose Mari Goroñi.
Begoña Landa Torre. José María Gorroño. José María Gorroño Etxebarrieta. José María Gorroño Etxebarrieta. José María Gorroño. José María Gorroño Etxebarrieta. José María Gorroño Etxebarrieta. José María Gorroño. José María Gorroño Etxebarrieta. José María Gorroño. José María Gorroño Etxebarrieta. Begoña Landa Torre. Begoña Landa Torre. Begoña Landa Torre. Begoña Landa Torre. Begoña Landa. Emaitza honekin eta gehiengo osoa lortuz, José María Gorroño Etxebarrieta Gernika Lumoko alkatea izendatzen da. Con estos resultados y habiendo obtenido la mayoría absoluta, se nombra a José María Gorroño Etxebarrieta alcalde de Gernika Lumo. Lehenengo gure partitik udal gobernu babeseri zorionak emon, zorion du. Zuek egin duzuen koalizio hau ez dakite, arraro zamarra egiten jaku, baina batek ezaten ebankera politikaz, estainez compañeros de cama. Dana dala uste dugu eta ala espero dugu Gernika Lumotarren onerako izango dala. Bestalde batetik hemen gauden bi taldeak gure hauteskundeko programan aurkeztu genituen zenbait egitasmo oso antzekoak izan ziren. Adibidez, Ibarra industriagunea berpiztea, sektore guztiak kontutan hartuko dauzan ekonomia bultzatzea, kirolgune berria sortu, energia, hainbat gauza, ezeteko LH-ko goi mailako zentrua baita, eta horretan, prest gabozala zuekaz batera lan egiteko zuek ala gure batzuek gure esperientzia, horreko urtetako esperientzia zuen zuekaz batera lan egiteko ipinita. Baina guretzat ezinbestikoa den modu batean. Gardentasuna, partaidetza eta justizia sozialean oinarrituta.
Beste alde badira kezkatzen gaituen beste zenbait idatziz ikusi genuen zuen programatan eta prentzan zuen proposamen batzuk, adibidez Ur Partzuergoarena. Partzuergoaren etorkizuna jakin gure dugun norantza egingo dauen, zuen aspaldiko asmoa da guztialdeko Ur Partzuergoa Bizkaikoan sartzea. Beraz, hor kezka honetatik gu oposizio sendoa eta zorrotza egiteko prest gauzela eta hori delako gure egin beharra. Dana dela, amaitzeko berriro zoriondu eta berton ikusiko gara. Alkate jauna, zinegozio, jaun-andrea, egunon. Lehenengoen babin, Jose Mari Gorroño zorioen duguran nuke, beste behin ere, Gernika-Lumoko alkate izendatu dalako, zoriona, Mari Gorroño. Beste alde batetik, berton gagozan gutako zinegotzi bakoitzari, bez zorionak eman gura dutzadaz gure herritarrek aukeratu gaituelako. Agintaldi barri honetan lehenengo osoko bilkuran gogoeta batzuk egin gura neukez gure taldeko zinegotzion izenean. Guretzat, ohore handia da udal gobernu honetan parte hartu ahal izatea, Gernika-Lumoren alde lan egiteko aukera dugulako, eta hau dana posible da herritarrek euren konfidantza eman deuzkuelako. Horregaitik, egun honetan gure eskerrona agertu gura dutzeugu publikoki, zuen botoen bidez, hemen gauzelako. Baina hori handia izateaz gain, ez dugu ahaztu behar ardura handia daukagula gure herritarrak asko. Hemen gagoz Gernika-Lumorentzat lan egiteko, eta zelanez herritar guztientzat inungo bereizketa barik. Guretzat, edozeren aurretik pertsona gagoz. Garapen ekonomikoak ez dago ezertarako balio, giza garapena eta giza kohesioa ez badugu lortzen. Baina ez dugu ahaztuko garapen ekonomikoaren garrantzia. Eta horregaitik, gure herriaren ekonomia eta lana sustatzeko dira gure helburu nagusiak. Bai, gure helburu nagusiak, beste guztiak honen eskutik etorriko dira. Gure ekonomia sustatzea lortzen badugu eta Gernikarrontzat lana badago, gure herriaren bizikalidadea handitu egingo da inorengo zalantza barik. Eta zelanez, ekipamendu, azpiegitura barriak eta beste zerbitzu onak edukiko duguz. Horregaitik, gaurtik hasita, gure herria krisitik atarateko lanari buru belarri ekingo dutzago. Hauzen lortzeko zintzotasunez, gardentasunez eta zerbitzu publikorako bokazioz lan egingo dugu. Honegaz, ez dut esan gura aurretik be ez daniko lan egin. Zior nago, holantze izan dana, baina nik neuk, danon aurrean gura dut konpromiso hau hartu, inongo zalantzarik egon ez gaituen. Dakigun ondoen ekingo deutzagu lanari, apaltasunez eta zintzotasunez. Konpromiso hau betetzen dugula erakusteko modurik onena gardentasun irizpideak erabiltzea izango da. Gernikar guztiok jakin daigula zer egiten dan udalean eta zer egiten dan danon diruagaz. Herritar guztiekaz lan egingo dugu, ugandik hasita. Udalbatza honetako kide guztietatik hasita, alderdikeri barik. Udaleko lankide guztien laguntasuna beharko dugu eta aurkiko dugu. Euron esperientzia eta jakintza oso kontuan hartzekoa dalako. Eta zuekaz, danakaz, be lan egingo dugu. Lagundu gura deuzkuen herritar guztien eta alkarte guztien laguntza eskatuko dugu Gernika-Lumo aurrera ataratuko. Herri hau krisitik atarateko denon parte hartzea ezinbestekoa dalako. Eta zelanez, Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritzaren laguntza be eukitea espero dut gure asmoa gatzadalako, baina ez ezinezkoa. Amaitzeko, azpimarratu gura dut, hainbestetan eta orain arte etengabe errepikatu dodana. Proiektuak eta asmoak gauzatzeko lan egin. Egunero eta gogor lan eginez lortzen dira emaitzak. Ez dago beste biderik. Bai, lan egiteko konpromesua hartzen dugu. Gernika-Lumo ekonomikoki eta sozialki izan zana berriro be izateko. Arro egon gaitezan Gernikarrak izatez. Eskerrik asko da.
Eguerdi on danori, niretzako hori handize da nire herriko Gernika Lumoko alkatizena. Eta behin, eskerrik asko, igaz da nire talde igaz, konfiantza ipini dozuen herritar guztiziorik, benetan bihotzez, eskerrik asko. Abegune, niretzako berezizio espeziala da. Eta etorri jatez gurure geuse asko eta persona asko. Eure barik ni hamen nintzen egongo. Baina da nintzenak emotien hainbat usia izin urtzete. Gauz asko entzun dotaz, entzun behar laupintotak aukurietan. Danetarikoa. Baina geratzen ez bakarrik parte honagaz. Geuse honakaz. Txarrak bastatzen bidire. Danien hau, inogetxikar bat txartu itxeko eta geuse txarrik ezarteko. Inau, terezin alde, tierretxeko, ganakaz batera. Bueno, ea, parkoteko ez bazue, persona bi bai izenduko dotaz. Zeilen, negonazor jarritze, hamaike urte pasedia pasan nilien, nigaz hortxe Maria Gauldekoen jarritxe uden zen eralgoan. Epa Butron, gogoan dekot, horrek usek ez dira astuten inoz, gazteri guartan. Eta beste persona bat, esan dute zegaitzi, ni gogoratzen ez bat, ni ama zehil zan ontsuntxe irurte. Ni lehenengo bidera alkatea hamen izan nintzen. Handik hile batzuetara berak esaten dostan, edo esaten doskun, inak egitxe bizoi. Ayuntamentuen ondosa bizi. Bai. Da beran, rekupazioa txietan zan, datan ontzako itzen dozue. Bai. Mani izango edot, hori dala nire bidie, tan ontzako itxe. Inor aparte barik, inor baztertu barik, beto barik, demokrazian betoak txar bat dire, eta errespetuagaz. Sí, yo prometo un gobierno para todos, sin apartar a nadie, sin vetos. En democracia sobran los vetos. Las personas y el pueblo están por encima de todo. Siempre lo he dicho y mantengo. Por encima de todo está, para mí, el pueblo de Gernika y los hombres, mujeres y jóvenes de Gernika. Y prometo trabajar con responsabilidad, con humildad y nobleza y con mucha transparencia, como lo he hecho hasta ahora. Eskerrik asko danari. Bueno, amaitutzat emoten dugu ekitaldia.